Ni horretan sortu naiz, donk erretxa da enentzat, ustez indar bada, bai izaitea ikastolan eta geroko untsa da bai. Eta egia da, guk euskaraz komunikatu nahi dugu gure kultura baita eta gure egia baita hemen, Euskal Herria, baina segur dena da ere hortik ateatzen girelarik komunikatzeko beste hizkuntzen erabiltzea aberastasun bat dela eta pixka bat bidaiatzen dutenentzat segur da lagungarri dela ere hizkuntza horien ikastea ikastolan. Etortzen den jende berriarentzat ere kontzeptu berriak dira, zerbait desberdina da. Gaur egun desberdintasuna hainitz maite dugu eta hainitz lantzen dugu eta berezitasun horiek egiten dute ikastola garrantzitsua dela. Denei idekia zaien sistema bat da eta gero eta jende anitzagoa, gero eta jende zabalagoa eta gero eta harreman sendoagoak sortu dira eta horren adibide ere errango nuke adibidez gero handitzean ere lizeoa bakarra da eta adibidez Ipar Euskal Herri osotik biltzen da jendea eta haratago ere eta harreman horiek gero ere segitzen dute eta elkartasun hori gero ere existitzen da, beraz iduritzen zait aberasgarria dela ikasleentzat. Si vous avez envie vraiment de vous impliquer dans la vie de l'école de vos enfants, c'est l'Ikastola qu'il vous faut. Les enfants, le matin, je les dépose à l'école, ils sont contents d'y aller. Le soir, quand je vais les chercher, ils n'ont pas envie de partir. Donc je pense que c'est le meilleur signe qu'ils sont hyper bien à l'Ikastola. Lui, il est très heureux, en tout cas, à l'Ikastola. Et puis voilà, on retrouve le fait que ça soit une petite structure, donc moi je trouve que c'est l'idéal pour lui, pour qu'il s'épanouisse. Lanak batzutan sobera zailak dira. Eta batzutan ongi da, batzutan ez ongi. Altzizte etorri itxasarri ikastorarat, biziki ongi da.